Eta nola kontaktatu zaituzte hauek? Zergatik ezagutzen zaituzte? Nire lagun bat eman zeban nire telefonoa, eta ditu zidate, eta ite betik ditzen dizugu, dio, en plan, ¿qué? Eta esen oso laguna orduan, eh? Gero ja tini hori. Jo, ez nik ezin dut, no sé qué. Bueno. Zelako paria. Oiana, zuk diozu, zure kasuan euskalduntasuna zure autu bat izan zala. Zergatik diozu hori? Bai, argi eta garbi. Erabaki bezala, autu bezala bizan dut euskaldun bihurtzea. Azkenean nik nire bidea, nire ikastolako txikitako lagunekin edo ez dakit, bueno, bide hori jarraitu izan banu, segurazki ez nintzen egongo nagoen lekuan, ez nintzen euskeraz biziko, nire ingurua beste bat izango zen, ez nintzen bertutan arituko segurazki, eta orduan nik oso presente daukat nik erabaki bezala egin duela euskaldun izatea, ez? Eta zure kasuan, Ikram, euskalduntasuna nola iritsi zen? Modu natural batean? Bai, modu naturalan eta poliki-poliki izan zen. Osea, etxetik nahiko kulturalki ez ziguten kultura bat edo beste bat aurkeztu edo barkarrik erlijioa musulmanan ginen eta musulmanan gara. Baina gero beste guztia naturalki etorri da, poliki-poliki, klasean, gero lagunekin. Tokatu zaizue askotan zuen euskalduntasuna demostratzea? Nire kasuan bai. Osea, nire kasuan esken finean aparentziagatik beti kanpotarra naiz, orduan hitz egiten duzunean da, Jose ondo hitz egiten duzun, edo euskara dakizu, bai, edo bai galdetzea nongoa, zara, Eibarkoa, eta bai, baina nongoa, Eibarkoa, eta nongoa, 3-4 aldiz, eta bai, zara atzurez da aldatzen, Eibarkoa naiz. Lehen begi kolpean inork ezaitu irakurtzen, ez? Igual euskaldun bezala, eta... Gainera, beti txikitan esaten nien lagunei horrela, ez dakit nengoa nahi zen. Zer junten naiz Marrokosera, hitz egiten dut, eta esaten dira, zara hemengoa. Nire arabiera konturatzen dira, ez dara orkoa, oza, desberdina da. Eta gero tortzen nahi zonat ikusten dira, eta zara hemengoa, orduan, nongoa naiz. Ja, ez nahi zinongo, ez? Del mundo, oza, ez dakit. Ikram, zuk imaginatzen duzu, Oiana bere euskalduntasuna frogatzen, ez zu bezala, baina beste modu batean? Frogatu behar izaten edo demostratu behar izaten euskalduna dela? Baiet. Bai, hor estetikoki, ez zure ezaugarriekin, baizik beste ezaugarri batzuekin ere tokatu zait, ez? Pizkat erakutsi behar izatea, hori ni bertsotan hasi nintzen 14 urterekin, eta adibidez bertsolarien topaketak egiten genituenean, nintzen pizkat arraroa, Bilbotarra nintzelako, danak ziren herri txikietakoak, herri euskaldunetakoak, eta nintzen pizka bat, Bilbotarra, pijoa, ez dakiz, euskara batua hitz egiten zuena gainera eta euskalkirik ezekiena, eta orduan pizkat, demostratu behar izan hori, bizkairaz ikasi behar dut, estetikoki ere, ezin naiz jantzi soineko batekin, gero hori sartzen da, ez, generoaren kontuarekin ere, normalean muti artera sartzen nintzen, eta orduan, pizkat nire emakume izate hori eskutatu behar nuen, eta eskutatu behar nuen nire bilbotar izate hori. Gero ja, denborarekin joan naiz, alduntzen edo pizkanaka, esaten, hau naiz, eta ez dut zertan izan beste gauza bat edo erakutsi beste gauza bat naizela. Bai, eskenean konturatzen zara, egin aldituzu egun gauza, baina pentsatzen dutenak esela euskalduna jarraituko dut hori pentsatzen orduan. Nire pentsatzen dut, nire bizitza biziko dut, eta punto. Ja, gustatu zain nola esan duzun, Ni euskalduna naiz, eta horrela sentitzen naiz, eta inork ez ditu esango. Claro, eta ez naiz egunero demostratzen. Edo batzutan gazteleraz hitz egin nahi dut eta gazteleraz hitz egingo dut, ez dut euskaraz hitz egingo hori demostratzeko. Punto. Osea... Prozesu bat izan da, igual ere, ez? Osea, igual hasieran esen eukan zure buruarekin lasaitasun hori edo... Karo, ez da, gainera, musulmana izan da, eta, karo, musulmana ere bai jakin behar dituzu hainbat gauza, txikitan ikaste dituzu, baina ez dituzu asimilatzen, osea, bai, imitazioz ikusten dituzu, etxean egiten diren gauzak, eta tal, baina ez dituzu barneratzen, gero ja, nera berzaroan, azten zara galderak egiten, bilatzen, eta, karo, nire kasuan nire gurasoak libre utzi dirate, orduan bilaketa hori nire kabuz egin dut, eta gaur egun, argi eta garbi dakan identitatea, euskalduna eta musulmana naiz. Euskalduna naiz eta musulmana naiz, diozu. Talka sortzen da, baten eta besteen artean, edo ez?
Nire kasuan ez, eta ni sentitzen dudanarekin ez. Beste pertsonen batzuen dako bai. Euskalduntasuna ere aldatzen ari da. Mundu aldatzen arien neurri berean, gure herri eta hirietan ikusten dugu, gero eta hizkuntza gehiago entzuten dira, gero eta azal kolore gehiago ikusten dira, eta orduan ikuste dut Euskalduna eta musulman binomio hori desarrarotzen edo joango dela. Baina, egia da, oraindik aurreiritzi horiek baditugula. Bai. Nik Ikram ikusi izan banu segurazki kaletik eta ordua eskatu behar badiot, igual ez nioke euskeraz eskatuko, ez? Eta gero beraik igual erantzungo leak euskeraz eta esango nuke, zer egin dut. Edo batzutan ez da eskatu. Baita ere, monia. Batzutan tortzen dira pertsonak plan zer basa galdetzera, begiratzen didate eta aldatzen dute plan, ulertzen dizut, oza, itzegin aldi dazu, ulertuko dizut, erantzungo dizut, alba dut, eta ez da zer gertatzen, baina bueno. Baina baditugula oraindik hor sartuta, ez? Eskema batzuk eta ez dugu elkartzen, ez? Bai, batez ere musulmana izan da, emakumea izan da, eta hijaba eraman da. Emakume bat hijabarekin ikuste duzu Ikram bezala? Eta zer da burura datorkizun lehenengo gauza? Jo, ez dakit esaten gainera Ikram kriston respetua ematen zidan elkarrizketa honek, nize posiziotik, elkarrizketa hau, askotan ere, nola esaten dudan hau, esan nahi dudana, esateko, Ez, baina, azkenean aurriritziak ere baditugulako alde batetik, eta gero askotan ere, iruditzen zaidalako, ere aitakeriarekin tratatzen dela gai hori, ez? Batzuk esaten dute, emakume musulmanak zapalduta bizi dira, ez dakiz zer, ez? Beste batzuk esaten dute, baina emakume musulman feministek ere, ez? Irakurri izan diet, inoitzatea, guretzako da, gure ezaugarri kultural, identitatea osatzen duen ezaugarri bat, eta guk horrela bizi dugu, ez? Orduan, niretzako kanpotik zer pentsatzen da, zer sentitzen duan esatea, pia kostatzen zaidan zerbait da... Zuk nola bizi duzu, zer kontatzen didazu? Naturaltasunez tratatu dut, orduan, nera bezaroa arte, nera bezaroa eta pizkatxo bat gehiagoa arte, ez naiz konturatu zer den, edo zer balio dakan niretzako. Orduan, poliki-poliki, bilatzen, ikasten, oin bai esan aldot, daramadala musulman naizelako, baina txikitan zan jolas bat. Zuk bizi duzu, zure ezaugarri erlijioso bezala edo baita ere kultural bezala? Ez, erlijioso. Erlijioso bezala. Ez da kaseriku, nire kasuan hijaba ez da kaserikusi kulturarekin. Euskarak batzen zaituzten moduan, sentsazioa daukazue erlijioak banatzen zaituztela? Nire kasuan ez. Nik ere ez dut lan sentitzen. Naiz eta iritzi desberdinak edo zera izan, zagit, gutasun baten parte senti gaitezkela uste dut. Bai. Zan ulertzen dut ni musulmana naiz, bera ez, baina ez dakit, ez teko guzetan berdinak izan behar, ezke bestela, denak berdinak. Que aburrimiento, ez? Euskaraz, erlijioaz eta feminismoaz aritu gara? Atera duzu ondori horik? Guai egon dela gaur zurekin hitz egitea eta egotea, ez, nik beti hitz egiten dudalako ustezko periferia batetik, ez, badago Euskara berez badago periferian, eta gero euskalduntasunaren barruan baude periferiak ere, ez, eta nik bilbotar moduan ere, batzutan nire burua kokatzen dut, euskalduntasunaren periferia horretan ere, baina gaur zurekin egoteak kokatu nau beste leku batean, periferia ez den leku batean, ez? Orduan, eta hor inkomoda sentiarazi nau, baina guai dago hori ere bai, ez? Eta orduan ere, zelan euskalduntasunak, hain dibertsoak eta desberdinak, eta gero eta euskalduntasun mota gehiago egongo diren, eta identitate guzti horiek sartu aldiren euskalduntasun berrien barruan edo.